Demokrazia oinarritzen da besteak beste gizarteko aniztasuna onartzean. Nafarroaren aniztasuna askotan aipatzen dugu, denok aipatzen dugu. Baina Nafarroaren aniztasuna aipatzea ez ezik beharrezkoa da errespetatzea demokrazian egotekotan. Eta errespetatze horrek beharrezkoa du baita ere alde guztietan izatea, baita ere ikurretan. Nafarroaren aniztasuna ikurren aniztasunetan ere isladatzen delako eta gauzatzen delako. Gu abertzaleok, Nafarroako abertzaleok, oraingoz gehiengoa ez garen arren, Nafarrakara eta inorrez dago gu baino Nafarragorik. Izan daiteke gu bezain Nafarra. UPN-kook zuek gu bezain Nafarrak zarete, ez Nafarragoak. Gu zuek bezain Nafarrakara eta gu beharra dugu, betekizuna dugu, obligazioa dugu, zuek errespetatzea, zuek gu errespetatzea duzuen bezala. Orain indarrean dagoen Nafarroako ikurren legeak 2003-2004 legeak ez du Nafarroako aniztasuna errespetatzen. Eta Nafarroako aniztasuna ez errespetatzeaz gainera bere edukietan badauka halako arrotasun antidemokratiko edo funtsik ezaren ikur bat. Eta da bere 4. artikulua. Nafarroako 24/2003 ikurren lege foralak bere 4. artikuluan zera dio. Lege horren aurka dagoen edozer agindu, edozer ebazpen edo edozer lege deuseza dela arau osoz. Nulo de pleno derecho, erderaz esaten dena. Deuseza dela arau osoz. Nola de Montre ausartu zen legebiltzarrau 2003an esatea hemen egindako lege foral baten kontra dagoena deuseza dela arau osoz. Hori dio 4. artikuluak, irakurrezazue. Baina zergatik ezarri zen antidemokratikoa eta inork eraman ahalbaleza ahalbaleza epaitegi konstituzionalera agerian oso argi eta garbi antikonstituzionala den 4. artikulu hori ezartzera. Nola ausartu zen legebiltzarrau hori egitera 2003an? Esango dizuet zergatik. Eta arrazoia oso zehatza da. Ordura arte indarrean zegoen lege forala, 7.986 lege forala, irakurria eta aztertua izaten ari zelako behin eta berriro epaitegietan, eta epaitegiek lehenagoko lege foral horren arabera esaten zutelako behin eta berriro gehiengoz onartu ezkero herri batean jartzea beste ikurrekin batera, Espainiako ikurra, Nafarroako ikurra, beste ikur ofizialekin batera, bertakoek ala erabakitzen zuten ikurrina, edo agian, Eneko Konpaintz jaunak esan duen bezala, Errepublikako ikurra, hori legezkoa zela. Eta behin eta berriro ateratzen ari ziren epai hoiei bidea isteko, bidea kentzeko, horregatik egin zen 2013an, orain indarrean dagoen legea antidemokratikoa ez ezik barregarria dena. Irakurtzazue bere 4. artikulua. Irakurtzazue bere 4. artikulua eta pentsazazue pixka bat nola iritsi daitekeen bazterketaren nahia beste batzuek, bestela pentsatzen duen bazterketaren nahia nola iritsi ditekeen horrelako esagerazioetara. Ondoren, 2003ko lege hori atera ondoren, UPN-ko gobernua bertan izan du diren kontseilari guztiekin bata bestearen atzetik jazarpena egiten joan da Nafarroako udaletxetako balkoietan jarririk zeuden ikurrinei. Ikurrina ez baita gobernuak bere erantzunean lege honen
lege honi ezetza emandakoan esaten duen bezala, ikurrina ez baita soilik, nik esango nuke, tamalez, beste erkidego autonomiko baten ikurra. Ikurrina hori baino askoz ere gehiago da. Ikurrina da frankismoaren kontrako borrokaren ikurretako bat. Eta horregatik egondu da UPN ikurrinaren kontra. Frankismoaren kontrako borrokaren ikurra delako. Eta izan duzen ikur nagusietakoa. Eta horregatikan baita ere frankismoaren kontrako borrokaren ondorioz eraiki zen toki askotan. Alderdi sozialistaren sedean, Gazteluen Parantzan, ikurrina jarri zen, hori izan duzelako alderdi sozialistak adierazi nahi zuena, frankismoaren kontrako bere borroka. Baita ere alderdi sozialistak defendatu zuen ikurra jartzea Nafarroako hainbat eta hainbat udaletxetan. Eta hemen, Konpains jaunak eman du lekukotasun bat, adibide bezala, Atarrabiakoa, nik beste bat eman ezake Iruñekoa, eta aipatuko dut lerro gutxi batzutan. Naiz eta eman litezken ere Tafailakoa, Lizarrakoa, Larragakoa, eta beste hainbeste eta hainbeste herrietakoa. Eta lekukotasun horren ondorioa oso zehatza eta oso xumea da. Eta da bat bakarra. Ikur guztiak zeudenean, bakean zeudela eta elkar bizitzaren ikur izaten zirela. 1969an, 1980an, 1981an, Iruñeko San Ferminetan ikurrina egoten zen balkoian, bake osoan, esango luketen bezala batzuk, bake santuan, inori kalterik egin gabe, eta bake horretan ospatzen ziren jaiak, eta ospatzen ziren jaien ikurra diren San Ferminak. Eta esango dut gauza bat gehiago, 1979ko San Ferminak berreskuratzea oso arazo zaila izan du zen. Besteak beste, 1978ko ikurrinetan gertatu dutako sarraskiaren gatik. Poliziak Iruñeko zezen plazan egindako sarraskiaren gatik. Eta San Ferminak berreskuratu behar ziren, errekuperatu behar ziren. Eta orduan, Iruñeko udaletxeak erabaki zuen, denon ikurreak batean erabiliz, denon adostasuna, denok batean jokatuz, anistasuna errespetatuz azkenean, anistasuna errespetatuz, berreskuratu zitezkela San Ferminak, eta berreskuratu ziten beren osotasun guztia. Beraz, adibideak badaude, eta dira oso asko, eta gaurko Nafarroaren anistasunak errespetua eskatzen du. Gobernuak bere erantzunean, bere erantzun guztiz gogorrean, lege honi hainbat atal kritikatzen dizkio. Ez dagoela eskuduaren aipamenik, ez dagoela Nafarroako ereserkiaren aipamenik, Mayorga Ramirez jaunak esan duen bezala, guzti hori eztabaidan ikus liteke, guzti hori eztabaidan osa liteke, guk uste dugu osatu beharko lukeela, baina hori ez da arazoa. Arazoa da, ia 2003ko 24 lege foral hori, anistasuna errespetatzen ez duen lege foral hori, antidemokratikoa izateaz gainera barregarria den lege foral hori, bere 4. artikulo barregarria duen lege foral hori, bere horretan mantendu nahi dugun ala ez, hori da eztabaida. Eta eztabaida horretarako, abiapuntu bezala, herri ekimen bat etorri zaigu, herri ekimen honek ematen digu bere hastapeneko bultzada, eta hastapen horri guk baietza esanen diogu jakinda. Bestei eskatzen diegun errespetu hori, bestei beharrezkoa den eta aldarrikatzen diegun errespetu hori guk ere eman behar dugula, eta guztiok zerbait baldin badaukagu ere, eta badaukagu autokritikatzeko helburua oso garbia dela, demokrazia anistasunean oinarritzen da, besteak beste, eta baita ere bere balioetan eta printzipioetan eta giza eskubideetan, anistasunean oinarritzen da demokrazia, eta anistasunak
izan behar du bere gauzatzea baita ere ikurretan. Nafarroako ikurra ez da gutxiago maitatzen ikurrina maitatzeagatik. Eta ikurrina errespetatzeko merezi duen ikurra da ez bakarrik nafar asko ordezkatzen dituen ikurra delako, ordezkatzen gaituen ikurra delako, baizik eta baita ere diktaduraren kontrako borrokaren ikurretako bat nagusietakoa delako. Besterik ez da, eskerrik asko. Muchas gracias a usted. Por parte del Grupo Parlamentario de Izquierda Esquerra tiene la palabra el señor Mauleón Echeverría. Egunon guztiei, buenos días a todos y a todas. Bien, nuestro grupo va a votar a favor del trámite en la ley, aunque desde luego también